Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon entzuleok eta baita ikusle zareten oiek ostirala gurekin dugu. Arratsaldeon ekipo. Arratsaldeon, ostirala da bai. Eta pixkanaka berriro ere kultura agendak gainezka ikusten ditugu. Ea noizbait kulturekintzetan graduatzen naizen. Arratsaldeon guztioi eta ongi etorri bigarren kafea museora. Gaurko saioaren sarrera artez eta kulturaz beteta datorkigu eta gelaz joango gara zentzumenekin gozatzeko. Mesedez, arreta zentzun zuen audiogida. Hemen museoaren harreralekuan historiaren atala daukagu. Gaurko egunez 1884an International Meridian Conference ospatu zen Washingtonen eta Greenwich Meridianoa Meridiano 0 izendatu zuten. Eta hori esker esan dezakegu zuzenean, arratsaldeko 4:03 direla. Aze inventua, GMT, Greenwich Meridian Time. Museoaren pasilloa jarraituz, argazkilarien gelara iritsiko gara. Gaurko egunez, 1913an Robert Capa argazkilaria jaio zen. Bueno, berez Endre Erno Friedman jaio zen gaurko egunez Budapesten, eta beste emakume argazkilari batekin, Jerdatarorekin, hasi ziren Robert Capa ez izenarekin beraien argazki sinatzen. Espainiako gerra zibilekoak, posgerrakoak oso argazki ezagunak egin zituzten. Jerdataro gerra zibilean hiltzen eta hortik aurrera Endre Erno Friedmanek jarraitu zuen Robert Capa izanarekin lan egiten. Che Guevararen irudi mitikoena berak egindakoa da adibidez. Eta jarraitu gurekin zeren ondoko gelan geologiaren atala aurkitu dezakegu. Azken hilabetean La Palmako sumendioaren monografikoa ikusteko aukera izango dugu. Eta gaur hain justu, 7 izartxo berde dauzkan bandera txuria, urdina eta horia jarri digute. Bai, 1974 urriaren 22an Movimiento por la Autodeterminación e Independencia del Archipiélago Canario MPAIAC, Kanaria archipelagoko autodeterminazio eta independentziaren aldeko mugimenduak bandera 3 kolorrekoa, bandera trikolor kanaria diseinatu eta zabaltzen hasi zen. 3 kolorekoa daba, txuria, urdina eta horia, Canarias libre. Ando alzado por mi pasado, hay un origen aborigen el cual no olvido, no, aborigen sigue vivo en ti, en mi corazón, con la mano en el pecho, pregúntale cómo te sientes, qué es lo que sientes, él nunca miente, y por eso digo, alzado estoy, y por eso alzado estoy. Eta nola ez, gure museoan pinturaren maisuak ez dira faltako. Gaurko egunez 1906an Paul Cézanne margolaria hiltzen. Bere pintura posimpresionismoa bezala izendatu da. Hau da, impresionismo eta kubismoaren arteko zubia. Kubistek esaldi bat erabiltzen zuten. Cézanne gu guztion aita da. Batzuk diote esaldi hori Matisek esan zuela eta beste batzuk diote Picassok esan zuela. Beraz, esan dezakegu, Cézanne zela margolari on bat kubora. Wow, txiste txarra mai, baino lotura kubikoa biztan. Baldagizu nor bilatzen zuen zerbait jateko zaborretako kuboetan? Karpantak gogoratzen? Karpanta bai noski, eta museoko komikien gelara gerturatzen bagara, Luis Escobarrekin egingo dugu topo. Gaur, 1908an jaio zen Escobar, Karpanta komikien sortzailea, edo pantaila handira salto egin zuten biki bihurri hoien zipi eta zape, goratzen? Bai. Egia da. Na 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 na. Ti ti ti.
Eta museoko areto nagusian antzerki erakusketa berezi bat dago emakume handi bat gogoratzeko. Sara Bernard. 1854 urriaren 22an jaio zen Sara Bernard aktorea. Historiaren handienetako bat. Alejandro Dumasen La Dama de las Camelias, Victor Hugoren Ruy Bla, edo Victorien Zakdugen Fedora paperak interpretatu zituen besteak beste. Bai, eta ez duzu sinetxiko, baina gizonezko paperak ere egin zituen. Shakespearen Hamlet adibidez. Oh, to be or not to be. To be or not to be, that is the question. Which it is nobler in the mind to suffer the slings and arrows of outrageous fortune. To take arms. Baina konturatu zarete gure museoko eszenatokian piano bat dagoela. Eta ez da ustekabea. Gaur 1811an Franz Liszt konpositorea jaio zen. Historiaren pianista handienetakoa dela diote. Virtuoso hutsa. To say we end the heartache and the thousand natural shocks that face is heir to. Eta lizentzu marko dugu ba? Franz Liszt, La Campanella. Eta museoko antzokiaren paretetan zinemako kartel erakusketa aurkituko duzu. Frantziako aktore bati dedikatutakoa, Catherine Deneuve. 1985an Donostia saria jaso zuen eta hainbeste produkzioetan parte hartzagatik ezaguna da. Sate baterako, Regisuak niren Indochina, François Ozonen Potiche edo Luis Buñuelen Belle du Jour edo Tristana. Catherine Deneuve gaurko egunez jaio zen 1943an, Parisen. Oh la la, Paris. Mettez 3 notes de jazz dans un café latin, une main sur l'oise, au fond d'un bar tabac, et la résine tabac sur un genou qu'on croise. Gure museoan abesbatzek ere badute euren lekua. Gaurko egunez 1929an hiltzen Sekundino Esnaola abesbatza zuzendaria eta musika egile Zumarragarra. Sekundino zuzendari zela hainbat sari jaso zituen Donostiako Orfeoiak. Gizaki zein artista bezala izan zuen merituaz gain, 1908an abesbatza misto bat sortzeko ausardia izan zuen Sekundino Esnaolak. Abesbatza hura gertakizun iraultzaile baten aterikoa izan zen, emakumei Donostiako Orfeoiko ateak iriki baitzizkien. Aizue, ez dakizue, baina nik gogo izugarriak ditut asteburu asteko. Horretarako lehenengo gaurko saioarekin hasi beharko dugu, mai? Bai, adibidez gaur gurekin izango da Angel Cuerdo, Amerikako estatu batuetako mendebaldera joango gara berarekin. Eta kafetxo bat hartuko du gurekin Fito Rodríguez idazleak. Bueno, kafetxo bat edo berak nahi duen. Eta pasta batzuk behar ditugu gure amonei ongitu herria emateko. Kontxita Beiti eta Marimi Ugalderekin hitz egingo dugu gaur. Badena prest, Inigo. Aizu, ze ordu da GMT? Arratsaldeko 4 eta 9 minutu puntuan dira, beraz, arratsaldeko 5 eta 9 minutu puntuan Greenwich Meridian Time. Urriak 22 ditu eta ostirala da, ongietorri guztioi, bigarren kafera! Esnatu! Los egon! Deskantzatzen. Claro.
Ba, iritsi da, bengo saio guztiarekin egitera, baina momentu honetan hortxe dabil, ez dakigu oso ondo zein errepidetan, bigarren motoan, Mai Rosetti Gorostiaga bigarren motoan da, arratsaldeon Mai! Kaixo, Rosetik motorra saldu du. Koko naiz, eta gaur lehenengo kafea eta bigarren kafeen arteko diferentzia erakutsiko izuet. Orain, bigarren kafean gaude. Bigarren kafea behar dut nik baino gehiago beharko luke, naiz eta kafea hartzen ez duen bigarren kafeko kafearen aurkako askatasun mugimendu iraultzailearen buruak. Goiuri ezeiz Arandia, arratsaldeon esnatu! Gaixo nago. Aiko txau azu. Bai. Animo. Baina arratsaldeon. Baina gero madrileraz baz. Oinez kontatu, Ah, bueno, bale, ezin da kontatu. Ezin da kontatu Goiuriren estoritan ikusi arte. Inigo Asensio Lurbideari zaizue, arratsaleko 4 eta 11 minutu, gaur bigarren kafeak 275 ditu, urriako 22 eta gu hementxe prest gara, zuekin gozatzeko. Eta giro kubatarrean abiatuko du saioa, eta bai, Tarana, zurire kaixo arratsaldeon. Arratsaldeon entzule guztioi. Juan botatzen zuen maite dutek. La música tuya mulata, bien coqueta, muy hermosa pero saca tu cuerpo de mi cabeza y acataca, parte de mi cerebro que sobrecalienta y me mata. La idea de pensar que por ahí tú andes suelta, pero cuelga ya tus guantes que ahora te darás de cuenta que tu genio más que gratuitos da que pensar y luego pide a gritos compasión. Y en el fuego de la acción, relajamiento, bien te encanta jugar en todos esos buenos momentos. Tienes una forma seductora de moverte frente a mí, nena, me haces vibrar. Tu cuerpo rima con tu cara y me seduce tu mirada. Y ese calor que te envuelve me llega y me toca, ahí me quema. Tienes una forma seductora de moverte frente a mí, nena, me haces vibrar. Dama, arañas como una gata, dama, eres hija de una diabla. Tienes una forma seductora de moverte frente a mí, nena, me haces vibrar. Dama, arañas como una gata, dama, eres hija de una diabla. Yo soy quien buscas, baby, ¿por qué te enfadas en mí? Si yo te quiero, te adoro, me tienes loco, lady. ¿Qué pasa, mama? Orgullo, mala fama, mira, ama. Si tienes ganas, si te decides, llama. Tu princesa hermosa de la flor, la rosa, tu preciosa. Gaurko maite dutenakin abiatzeko, ni hasiko naiz, Maik esan du, nik azkenekoa nahi nuke izango, Juri desagertu da, ba nik esango dizuet zein den ere maite dut. Maite dut tematikoa egingo nuela esan honen aste honetan, eta aste guztien usaimena eta oroitzapenekin nahastutako maite dutak egin ditut. Eta gaur esango nuke maite dudala zerbait, gogorarazten didana maite ez dudan zerbait, baina era berean maite ez dudan hori zertxobait eramangarriago edo goxoago eginarazten duena. Hau da, ez zait gustatzen udazkenetik negurako garai hauetan ordu aldaketa, iluntasuna, argi falta, naiz neguzale amorratu bat. Baina behin negua datorrela, bai, gustatzen negua bere osagai guztiekin. Eta gaztainak erretzen kalean topatzen ditudanean, horrek uzten duen usainak uste dut ematen diola zilegitasunari neguari heltzeko. Venga, zatoz, bakarrik honengatik. Eta bai, gaztainak ez dakit oroitzen dizkidate, oroitarazten dizkidate hainbatune, ez dakit, euskeraz nola da, biento garaia, Gabonen aurreko garai hori. Austrian akordio orkestarekin ibilita, edo Gasteizko Andra Mari Zuriaren plazan edan inguruan topatzen dena, edo Tolosan Euskal Herria plazako sarreran amondarain egoten zen. Horrelakoak ez, eta oroitzapen horiek asko ditu gustoko eta gaztainen usainak, ekartzen dit alako, negua onartzeko arrazoi horietako bat. Eres hija de una diabla, tienes una forma seductora de moverte frente
a mí, nena me haces vibrar. Eta Goiuri zure maite dut azin da? Bida, aste hontan, Jon Vázquezekin Kataluniaren auziari buruz aritu ginen, hitz egin dugu urriaren 18ko adierazpenaz eta hitz egingo dugu. Aipatu genuen David Plaren dokumentala eskaini zuela eta ikusgai dagoela naiz.eu zen. Gai horiekin bueltaka, konturatu naiz gauza bat maite dudala. Eta dela epika. Ze 2017ko Kataluniako erreferendumak ez dakit, gauza asko utzi zituen historiarako, ez? Gauza asko gertatu ziren, baina nahi asko gustatzen zait, erreferendum horren baitan gertatu zen zerbait, eta dela hautesontzien historia. Eta berezeki hautesontzien bidaia. Ez dakit benetan egiazkoa den, ez dute egunean baieztatu, baina badago bertsio bat eta teoria bat harako kazetariek argitaratu zutena. Dala, hautesontziak pertsona batek erosi zituela Txinan eta Txinatik bidaia egin zutela Marseillaraino, Marseillako porturaino. Eta bidaia egin zutela Suezeko kanaletik, sekulako bueltak eman zituen Marseillara iristeko. Noski, ze Espainiar estatuan, ezin zian sartu horrela portutik normal. Eta orduan, Marseillara iritsitakoan, portuko langileek galdetu zutenean aizu. 10.000 hautesontzi hauek zertarako dira. Eta, klaro, beraiek erantzuna prest zeukaten. Erantzun zuten munduko plastikozko gaztelu handiena egin nahi zutela. Casteller 6, badakizu ez, bata bezain gainean jartzen dira ohitura, Kataluniako ohitura hoi. Hori, beraiei omenaldi bat egiteko, munduko plastikozko gaztelu handiena egin nahi zutela. Eta hori esan zuten, eta portuko langileek esan zuten. Noski, logika dauka, bai. Pasa, 10.000 hautesontziak, segi. Eta horrela Kataluniara iritsi ziren. Eta iruditzen zait oso epikoa historia. Te lo digo el guerrero. Eta gero, badaukete horrelako kontuek guztiz egia diren jakinezean ere xarma bereziago bat, ez? Izan daiteke, edo ez, hor geratzen dira iren. Mai Gorostiaga, zure maite duta? Bai, ni maite ditut desagertzen ez diren gauzak edo bapatean agertzen diren gauzak. Adibidez, guain dela egun batzuk irakurri nuen Bermeon agertu dela laut dortoka bat. Ikusi dutela hor zetazeo bira bat egiten eta itxason txiki batekin, eta agertu da laut dortoka bat, eta laut dortoke 2 metro luzera hartzen dituzte batzutan, eta desagertzeko sorian egon zan, baina agertzen da bapaten, ez? Eta gero beste bat asko maite dut Asterix eta Obelix, ez? Eta Anne Gostini, Rene Gostininen alaba, aurkitu du aitaren paperen artean gidoi berri bat argitaratu gabe dagoela. Asterix eta Obelix zirkoan. 20 horri dira, makinaz idatzitakok Rene Gostiniri, eta obra erdia dago gutxi gora bera. Alaba, Anne Gostinik argitaratu nahi du, baina esaten du oso saia izango dela, zeren kriston ekipoa berreskuratu behar du, elkartu berriro, baina saiatuko dela berreskuratzen Asterix eta Obelix zirkoan. Nik maite ditut, desagertzen ez dire gauzak, agertzen diren bapaten gauzak, maite ditut Asterix eta Obelix. Eta gainera maite duzu zirkoa? Nola ez, eta laut dortokak. Asterix Obelix zirkoan dortokekin hori da. Eta zeona Goiuri, hau ez dela Nick Fuse bat? Hau egiazko maite dut badela? Egia da. Nick Fusea laizter etorri. Laizter ator Nick Fusea. Bai, zer da Nick Fusea, horitxe. Guztiz egia ezten, nahiko gezurra den, baina aldi berean, atzean egirik ez duela uka ez ezakegun berri horietako bat, Nick Fuse. Eta ja iritsi dala Angel Cuerdori ongitor emango diogu. Aspaldiko, nik ere badut, nire maite duta. Eta benetan, jende asko bezala nik ere maite dut, aspaldiko lagunekin berriro, hortxe, sola saldean egotea. Sarritan gertatzen da ez dago. Demora badoa, eta, topak eta berriek egitea, ez da, aspaldiko hoiek, ez da.
Ni ere, gustora zuekin, berriro ere, beste denboralditxo bat, nire bidaiak eta nire bidaietan gertatu zaizkidan gauz horien ondorioz zer ez den ere egin behar. Maite dut guztiak botata, arratsaleko 4:20 zuzenean bigarren kafean gara, eta Mai, zer gertatzen da? Abestin bat ez dago hortik jartzeko. Badibidez, hau. Gaur komiki... Bai! Gogoratzen? Ze versio guapoa. Originala behintzat. Popeye Marinela. Bueno, denok gogoratzen dugu, ez? Popeye Marinela. Popeye, zen begia intxauta daukala edo, Popeye. Jose kurioso, gaur Karpanta, Escobarren urte jaiotzen gaur bezalako egun batean, Escobar Karpantan sortzailea, Asterix eta Obelix aipatu dugu, eta guain Popeye, ez? Zeba. Tik, Nefius. Titularra. Elikadura osasungarria, publizitate, kanpaina besterik ez da. Ara? Gezur hutsa. Popeyek hasieran ez zituzten jan espinakak, hori badakizue, ez? Baina bapatean espinaken excedentzia bat zegoelako estatu batuetan, hasi ziren esaten burni portzentai altu zeuzkalako, gero gezurra izan da, eta Popeyek kanpainan parte hartu zuen, eta gidoilariak marinelari espinakazalea bihurtu zuten, ez? Eta espinakak indartsua izateko. Espinaka pilo bat saldu ziren, eta excedentzia horrekin, da akabo. Publizitate kanpaina bat. Beste kasu, matxak urte berria hasteko. Den hasi zen orain dela 125 urte matxen excedentzia zegoelako. Kanpaina bat sortu zuten eta familia guztiak 12 matxa jaten ospatzen hasi ziren urte berriaren etorrera. Publizitate kanpaina bat. Eta orain elikadura osasungarriaren atzetik dagoela eta publizitate kanpaina bat da ere. Ez digute esaten eszentzia dagoela brokoliarekin, edo sojarekin, edo algekin, eta horrelako produktu sanoekin. Baina gure etxetan sartu dira atea jo gabe, eta Oskaioaren okupak bihurtu dira. Ze kuriosoa, Karpanta, Popeye eta Asterix eta Obelix. Denak elikadurarekin lotuta. Kontuan hartu, Karpantaren gozea ez baduzue sentitu nahi, ez egin kasu Popeyeren veganismoari eta eseri Asterix eta Obelixen maian basurde goxo bat jatera. Zeren elikadura osasungarria, publizitate kanpaina besterik ez da. Egia, ala gezurra, begien artean sudurra. Beti gezurrak esaten, gatzetu inor sinisten. Beti gezurrak esaten, gatzetu inor sinisten. Beti ondoko zarakan, kala una. Bizkarretik ematen dura bankada, kala izkarradakan. Beti zaude ondoko zarakan, kala. Beti ondoko zarakan, kala. Con taca, con tacatillo. Con tacatillo. Con taca, con takizuna, con taten. Con taca, con tacatillo. Arratsaleko 4:23 minutu zuzenean, bigarren kafean zareten, Naiz Irratiaren sintonian, eta gu bagoaz estatu batuetara bidean segituan, baina horrela abiada bizian, bai, dira pin pam pun horrela konturatzerako, aurrera. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz Irratian, bigarren kafea. If everybody had an ocean across the USA, then everybody'd be served like California. You'd see them wearing their baggies, Warachi sandals too. Egi guztia esan behar badaztu, nik imaginatzetan Angel Cuerdo surfeatzen estatu batuetako mendebaldeko kostatik, baina kaso hori ere egingo zuen eta zusten harrapatuko gaitu.
Ba, ikusi ez, baino liluratu bai, Santa Cruzen. Hau da, surfaren sorburuan ikustena bertan nola zebiltzen, eta tartean hortxe fokak eta bar, bada, hortxe, gure estatu batu mendebaldeko irudi beste mitikoetako bat, ezta? Eta nire aurreneko, urtengo demoraldiko, aurkezpenerako, etorri nahi nuen, netzako bentan bidai maitagarri batekin. Maitagarria, edo norrentzat, ezta? Abentura kutsuarekin eta bere lehenengo astapena egin nahi duen, gian bizikletaz egin nahi duen, bidaiari horrentzako, bai? Ezkon bidai edo bidai romantiko batean joan nahi duen bikotearentzako, gian bertan kotxe bat alokatuz, bai? Ez dakit Telma Luisen antzea, bai? Edo zergatik anez, famili mailan, gure seme-alabekin egin nahi duen, famili batentzako, bai? Denentzako sekulako plana. Bueno, aipatu duzu hortxe surfa, kostaldea, mendebaldea, nolabait, niretzako ez da, nolabaiteko bidai, zoragarri honi hasiera emateko, ni jongo nitzake Los Angelesea. Los Angelesen, bertan kokatzen gea, galdi, ez zuzena noski, baina, ekonomikoki haien bideragarri xamar atera liteken, norantza. Azken finean, mendebaldeko kostalde hortan, jo beharko genuke. Edo San Franciscora, edo Los Angelesean. Nik aukeran, joko nuke Los Angelesean, prezio merkexiagoa, Behin bertan gaudela, esan duguna, ezta? Bizikleta dun, bidaiari horrentzako. Bi aukera, bertan bizikletatxo bat erosi, gaur egun ez da hain erresa bizikleta bat eramatea, edo zuzenean, diru ekstra bat gastatu, eta zerorrena eraman, ezta? Orduan, kokatuko gea bertan, bidaiatu nahi duena bere bikotearekin, edo taldetxo bat, ez da, kotxe bat hartuz. Bertan, jakin beharra dago, garaiz eginda, bertan kotxe bat alokatza oso merkea dela. Oso merkea. Orduan, hasi gaitezke pentsatzen, lasai asko lortu dezakegula kotxe bat, 50 euro inguru eguneko gastatuz. Ez da, hemen baino, desentez merkeago, eta beste herrialdekin konpartuaz zesanik ez. Eta hirugarrena, autokarabanarena, ni sarritan, aurreko denboraletan aipatu izan duet, guretzako bi aukera, autokarabana eta alokatzea, kasu hau ez da merkea, bertan autokarabana eta alokatzea, epertain baterako, bauta ezagun 3 astetako, bidai planteamentu bateko, batera izagukera, 180 bat euro, eguneko, gutxien jota eta bar, 150 euro, ez da? Orduan, dago aukera hori, edo, nik askotan aipatu izan duet, trukaketaren sistema, ez da? Mendebaldeko kostalde hortan, daude autokarabanista mordoska bat, estatu batu eta izan daiteke, autokarabanismoarin, nolabaiteko, muina, ez da? Bertako jubilatu entzat, alako makorrialde bat, eta elkartuko bagenu Kanadarekin, eta Mexikonekin zesanik ez, hortxe ibiltzen dira, txoriak bezala, nora ezean, bere autokarabanakin, negua dala, hegoaldera. Eta iparraldean, udara sartzen danen, gora eta bera, ez zirreskubi, ekialde mendebaldea. Orduan, 3 aukera txoiek, berriro abiatuko gea bizikletazko horrekin, ez da? Lasai hartu dezala, distantziak luzeak dira, piano, egun negoa disfrutatzen, kotxezko horrekin ordea, autonomi desentego daukezu, asko ze, buelta hundigo ematekoa, eta autokarabanekin parekotxu, ez da? Orduan, behin Los Angelesen gaudela, zein da nik gomendatuko nuken nolabaiteko abia puntua, abia puntua magikoa, berez, amaiera bat dana, dala 666 rutaren amaiera, Santa Monikan. Orduan, nijo gonitzake bertara, hango, ondartzak, surflariak, bertako giroa, ez da, denetik topatzen duzu, bitxia benetan, ez da, hortxe biltzen diren, patinete dun, are bereziagoak, sekulako besoak dituzten txeko gimnastak, txeko gora eta bera, gauza harrigarriak egiten. Forrest Gumpen zapatillak. Adibidez. Orduan, bentan toki bitxia, eta, nolabait, ze abia puntu hobea, ez da? Behin bertatikan, nolabait, nik plantatzen dudan ruta, izan gontzeke, deitzen dutena Parke Nazionalen ruta. Dala
handi bat egingo du, berriro kotxe itzulia izateko, edo autokaramara bueltatzeko, eta biziketadunak, beak ikusiko du, zenbateraino luzatzen duen, edo mozten duen bidaia. Orduan, lehenengo parke nazionala, gure 66 Route hori jarraituz, baina kontrako norantzan, azken zatia da, nolabait, xarma gehien duena, ez da, esan dezakegu, turistikoki gehien mantendu duena, izan zitekeen horretik gertu. Ruta 66 da, 66 Route, merchandise-enaren zuka aipatzen zenun leheno, ez da, nolabaiteko, hiribura baldin badago, nunbait, dago estatu batuetan, eta hori txotopatuko du, ez da, benetan, busti nahi duenak, zeizan zitekeen, ruta berezi hori, Kaliforniako zati hortan du aukera oberena, ez da. Handikan, iritsiko gineke, lehenengo Parke Nazionala Joshua Tree, Joshua Treerekin, denoi datorkigu burura, gian U2 taldearen, besti famatua, Claro, jasten gara nolabait aldaketarekin, ez da? Hau da, baten utzi deu kostaldea, goaz errepide hortan, oraindik ez dira makrodistantzi horiek, baina iritsika Parke Nazional batea, bere kaktus erraldoiekin, bentan ingurune oso deigarria, ez da? Hau da, bentan atentzioa ditzen, ze aldaketa, ez da, batean. Gero behin bertan gaudela Joshua Tree hortan, daukago nolabait ibilbide motzari ekitea, da Parke Nazionaleko hortan, eta dagoeneko jotzea iparralde aldea, edo denbora gehiago eukiko bagenu, jutea Mesa Berderaino. Denbora gehiago eramaten du, toki oso berezia, Mesa Berde, seguro denok ikusi dugula irudiren batean, amildegi batean, eraiki zituzten herriska bat, Deitzen dute, los indios pueblo, izan ere, estatu batu guztietan, praktikamente ez da geratu, garei bateko indiar, jatorrizko gizarte horren arrastorik, eta horretikan horixe da, bakarretakoa, eta ditzen dute, indios pueblo, irekezi ustelako, tipien ordez, beraien biztimo dintzutelako amildegi hortan, nolai baita ere etxaiengatik babesteko, toki, nahiko zaila iristeko bertara, eta benetan irudia dana oso deigarria, eta seguru denok argazkiren batean ikusi dugula. Mesa Berderaino ez balin bagoaz, jarraituko genuke iparraldeko hortan, eta iparraldeko bide hortan, lehenik eta ben daukagu beste geldialdi mitiko bat egitea, ez da, noski iritsiko gea Las Vegasera. Orduan, baldin badago munduan merchandisingaren, diruaren, eromenaren, gune bat, Las Vegas izan daiteke bere kale luze horrekin ezker eskubi kasinoz beteta. Bertan, niretzako aukera oso politia autokarabana edo kotxez diguazten antzako, asera-aseran dagoen zirkus hotela, bertan, lehen aipatu duzu zirkoa, zirkusean, nahiko modu merkean, bertan lokartu ditekereko izan ere, Las Vegas ez da merkea. Ez da merkea. Basarritan, egoten da jendea, ez da, agian denboraldi altuan ez denen, lortu ditzakena, hotelak makina badaude, eta agian, oferta bereziren bat, baina ez da merkea. Bertan gau bat pasatzen, niretzako nahikoa, bentan ikusteko, bertan, toki berezia dala, ez da? Berezia ez dauk izan barri bakarrik kostalde edo Parke Nazionaleka. Toki bentan berezia da, ikustea, bertako jendean nola biziduen hangoa, bertako espektakulo doainekoak behintzat ikustekoa, eta aukera baldin badago, zergatik anez, diru pixka gastatu, ez dakit kasinoan, edo bentsat espektakuloren bat ikusiz, beti egoten direlako artista famatuak bertan, bereien rutako, geldi aldi etako bat egiten. Bertatikan noski, bai ala bai, jo barko genuke Parke Nazional mitikoenera, dala noski Gran Canionea, ez da Gran Canionea. Hemen ere, moldatu gaitezke, ez da, oiko bisita turistiko txarekin, paseo txuke eginez, edo aukera duenak eta diru pixka duena helikopteroz hegaldi eginez, edo globo hartuz eta globoarekin, ez da, bintzat, hainbeste altxatu gabe ere, ikusiz, Gran Canyona da, lurreko zarpaildura erraldoia horrek, suposatzen duena, bisualki ikusgarria. Eta, ibiltzea gustatzen zaionan entzako, dago aukera benetan, mundiala, dala, kainoia da, noski, erreka beran dihua, ibilalditzua egitea da jeitsi,
eta igotzekoa. Eta hemen txe, nire lehenengotako darra, ez da? Jaitxin, nahiko erraz tristen da. Bai, haizu, aldapa bera, eta ze polita, eta ikusgarria, eta ze bistak, eta abar, ez da? Baina, ojo, gero gora igo behar da. Eta desertua da, bero egiten du, agian goizan gure aserako sensazio horrekin, eta gaina aldapa bera, litro pare batekin agian nahikoa, baina gorak hortan, eta dauden aldapekin, ojo, eta orduan gomendioa benetan eraman ura. Eraman ura, soberan, eta nola da sistema hori, hasi eta segi atxona bezala. Bukatzeko gaztearen moduan, ez da? Oda, hasi suabe, gorako bidea gorra baita, ez da? Ezkenen, 6 metroko sentimel hori, eta gero, lapa, gorra egiten dalako. Nik hemen antigomendio badaukat. Bai? Bai. Antigomendio badaukat. Antigomendio bat. Bai. Las Vegasea jote baldin bazeate, leku askotan ikusiko duzu eskaintzen dizuela, Gran Canyonerako txangoa egiteko autobusez, oso merke jasotzen zaituela hotelean, eta eramantzen zaituela areaino, eta geldialdi batzuekin, eta dena oso polita, eta dena, entzuten duzu, eta dena da, ze zoragarria, gaina balin bazoaz, merke xurren, hau da, Angelek esatezun bezala, ze Las Vegas ez da merkea, balin bazaude horla, han eta egin nahi duzu txangoa, baino diru asko gastatu gabe, helikoptero hartu gabe adibidez, oso erakargarria da. Baino, ez du merezi. Jasotzen zaitu autobusak goizeko 5 edo 6 zure hotelean, hori ondo dago, eta, zu sentitzen zera txer, etorri dalako txoferra zure hoteleko atera, baino gero dia ordu asko karreteran, eta iristezea area, eta hain da ederra eta hain da hundia eta hain da ez dakit, hain liluragarria, baino hain zauden ekatuta ez dezula disfrutatzen. Eta hain denbora gutxi ematen dizue? Hain denbora gutxi ematen dizue, beraz, merkea da, eta pentsatu ezakezue, Las Vegasen gaude, aprobetxatuko deu, badaude beste aukera batzuk, joan zaitezke autobusan egun batean eta hurrengo egunean hueltatu, hoi asko zobeto, baino egun berean, junetorria, Ez egin, mesedez, ez egin. Hartu lasai, tokiak merezi du, agian ez gara bueltatuko, beraz aprobetxatu. Goiuriren antigomendioa. Dauzkagu gomendioak eta antigomendioa, zio. Nik uste dut, horrelako timo turistikoak asko daudela Las Vegasen, eta horregatik sortu zan dema hori, Las Vegasen gertatzen dena, Las Vegasen gertitzen dena. Bestek ez enteratzeko. Bueno, baina eskera dauken goiuri bere antigomendioekin, ez da nolabait, bertan gertatzen diren timo horiek nolabait, hemen erakutsiko ditugu salatzeko. Hori. Bueno, behin Las Vegas eta behin Gran Canyonetik barrena, berriro ere, nundi joko dut. Nere gomendio benetazkoa da, Monument Valley jutea. Monument Valley da toki benetan flipantea. Denok, westerreko pelikulak ikusi baldin baditugu dalako irudi mitikoa, batetikan, paisajistikoki suposatzen duenan engatikan, bertan zeharkaldi bat egiteko ere, posible bali bada oraingotan zaldian, hau da, diru pixka gastatu eta zaldi zeharkalditxo, eta sentitu, ez dakit, John Wayne antzera, edo Clint Eastwood, eta bestetikan, eta niretzako ere gomendagarria, da Navajo kulturan, norbait, ez dakit murgiltzeko, ez da, baino gerturatzeko behintzat, ez da, niretzako kuriosoa da, ez da, Bigarren Gerrate Mundialean, euskararekin ere antzeko zerbait gertatu zen, baino Estatu Batuan Navajo hizkuntza erabili zuten, naziak ez konturatzeko bertan, zifratzeko esango genuka da bertan jartzen zutena bere mezu sekretuetan, ezta? Eta badakite euskararekin ere horrelako saiakera batzuk ere egin zirela, zeintzuk hitz egingo dute hemen Navajoa edo euskara. Hori saiatuko dira mezuak bialtzen hizkuntza berezi hontan, eta ea zote diran gure etxaiak esaneaz konturatzen. Orduan, Navajo kulturaz mugitu, murgildu, eta handikan ja joango gineke poliki gerturatzeko bide hortan, ez da? Gerturatze hortan, beste toki benetan mitiko eta desberdina, izan daiteke, pasatzearena, beste parke nazional berezi hauek, ez da izan dizkena, Bryce Canyon,
Artxez eta Braiz biak, bai haizeak, urak egitituen formazio berri horiek, Artxezen noski, arkuak ikusiko ditugu, bai, benetan arku ikusgarriak, ez da, nolako, labaindura horren bitartez, ez da, haizeak urak sortu dituen arku berezi horiek, eta Braizen ordea, ari ikusgarriagoa, ez da, benetan dilako, txampiño jantzeko formazio batzuk oso bereziak, bai, kasu baten da bestean. Bertatikan berriro ere aldatuz, iritsiko gineke, netzako bentan, beste toki mitiko bat berriro aldatzen gea, itxuraz guztiz, dala Death Valleya. Bai? Death Valley, hau da, el Valle de la Muerte, izango nuke erderaz, bai? Hortxe leia berezia daukat, ez da Death Valleyek Danakil desertuarekin zein ote dan munduko tokirik, bizi baldintza okerrenak eskaintzen dituna, bai, biak hortxe de mugan, ez da, 52, 53, 54 graduko temperaturekin, hau da, bentan toki beroa, bai? Death Valley da, Ipar Ameriketako, bai, tokiri sakonena, eta Danakil izango litzateke Afrikako tokiri sakonena, bai, orduan, hortxe haukete piketxo bat, ez da? Urtez urte, guk lortu dugu 54 gradu ko temperatura, uste dugu errekorra gainditu dugula, eta horrengo hortan Danakil etorriko da, bai? Behin bertan, ez da, ezkenen hortxe gelitu da, bere garaian bazegoen bertan itxaso bat, bai, Rocky Mountainsek, kontinente mugimendu hortan sotarazi zuena, eta utzi zuena alboratuta, itxasori evaporatu zen, eta antxe gilitu da gatz lautada eder bat. Toki bentan, kuriosoa, han ere beste gomendio bat, bertara bai eraman behar dagoela, Gran Canyon bezala kopuru galanta, eta, nire gomendiotxoa da, guk bertan gaua pasa genuen, eta egunen zehar bero izugarria egiten du, eta gauean bero asko egiten du, bai? Orduan, badugu aukera hori, bertan gaua pasatzekoa, bai? Merke edo doainik, bai? Eta beste aukera badugu, bero hortatiken atera, eta antxe bertan, zati osotoki kuriosoa da, zaude desertuaren erdian, sekulako berotasunean, eta urrunean ikusten da elurra. Bai, dala, errokoin montoseko, elur, gainoiek, ez da, orduan, toki berezia da. Desertuan, elurra ikusiz, bai? Orduan, bertatiken, jabiatuko genuke, goraka da, izugarri bat, hemen, biziketa zonarentzako, pazientzia, merezi du, kotxezkoarentzako ere, kontuz, batez ere, frenoekin eta, gorakoak eta berakoak, bai? Eta autokarabanan dijoanentzako ere kontu handiagoa batez ere sartzen garelako mendiko errepidetan aurretikan alako makro errepideki nahi kondo moldatzen naiz ojo zati sartzen gara errepide estuetan eta kontu zibili barra dago, ezta? Eta Rocky Mountainsen gaudela beste parke nazional berezi bat izan gunetzeke Sequoia National Parkea berriro aldaketa, orain gontan, zuaitz erraldoiak, 100 metro artekoak, eta, horretxe bazegoen, ez da, nitxikian itzen emanuen munduko atalas bat, eta bertan azaltzen zen, Sequoia Parke Nazionalen zegoen, zuaitz Sequoia erraldoietako bat, nun kotxak bere azpiti pasatzen ziren, ez da? Nolabait irudikatzeko ze zuaitz pusketaz hitzeken nahi gean. Zuaitz hori zoritxarrez erori zan, baina bertako irudiak eta bertako paisaiak bertan merezi du. Eta behin bertan gaudela, nolabait iritsiko gineke, ipatu dugu Gran Canyon, ez da? Desertuko Parke Nazional erregea, jungo nitzeken Yosemitira. Ikusgarria, ez da ikusgarria, gaina da nola baiteko Gran Canyonen ez da, ez da gerturatzen, ez da zer ikusten, oso gutxi ikusten duzu, eta bapatean, puntu bat ere bizitzen nun amildegi guztia hortxe dagoen, ez da, flipantea. Yosemitekin egitatzen antzeko zerbait, ez da, bazoa zure errepidetxoan, ja dagoeneko, sartu zara Yosemitean, eta bapatean dago parkin bat, badaude kotxe batzuk, guazen, hau da, lehenengo viewpointa edo, ez da? Uste zu bertan kotxetea, ze paisaia, bai? Pentsatu behar dugu, ez da, alako paisai ederra, nun, orain dela egunta zerbait urte, oraindik inun parke nazionalak existitzen etzirenean, iritsi zan, politikari bat, esan zuen, ostras, hau da flipantea. Eta
hau babestu egin barra daukagu benetan, zati honek merezi du. Eta izendatu zuten munduko lehenengo parke nazionala. Bai, bentan, bai, irudia da, bueno, izugarria. Hemen, aukerak eundaka, ez da, gustatzen zainantzako ibiltzea, kilometro mordoska bat, denak ederrak, eta noski, eskalatza gustatzen zainantzako, egongo litzateke, munduko batoki mitikoenean, ez da, bai, orduan, aukera desberdinak, poliki ja, uzten ari gara nolabait parke nazional batzuk, zati asko daude, nik batzuk aipatu ditut, eta iritsiko gineke, niretzako, estatu batuetan dagoen haien irik kutxuenera, ez da, nik hortxe dauzket bi zalantza, edo San Francisco, edo New Orleans, zein edo zein, batak duen agian besteak ez du, biak aipatuko ditugu, bentan biak merezi dute, New Orleans beste baterako utziko dugu, bluesen ruta aipatzen dugunean, eta behin San Francisco, netzako, noski, aparkatu alduzunean kotxea edo autokarabana, bizikletan dagoenean ere moldatuko da, kanpina daudelako, ez San Francisco bertan, bizikleta ferri hartuz, inguruan dauten toki desberdinetan, askoze merkeago ateratzen da, eta gero ondoren ferri hartu, eta San Franciscoko jarburrean portura iristea, ez da? Batetikan merkeagoa dalako, eta bestetikan merezi durako ferri hori hartzea. Behin San Franciscoan gaudela, noski, ezinbestekoa, denok pelikuletan ikusi ditugun, errepide malkarroietan, barderatzea, noski, tranbia bat hartuz. Eta gero noski, paseo polit bat egitea, bertako portuan, hango fokak ikusiz, hau da, bentan, gezurra dirudi, daukazu hiri moderno bat zure bizkarretan, zaude itxasoari begira eta antxe fokak, fokak ez bat eta bi baizik eta mordoska bat, Pier 36 hortan, eta gero noski, Golden Gate zubi ospetsua, ez da? Eta, abiatu gea Los Angelesen, gaude San Franciscon, eta noski, bukatuko daiteke San Franciscon bertan, bueltako egaldi hartuz, baina nire gomendioa benetan, izango nitzeke, kostaldea utzi autobia, hartu kostaldeko errepide lasaia, eta, da Big Sur errepidea, bat errepidea, eta poliki, ondartzatik ondartzara, jutea Los Angeleserako bueltan, berriro ere, kostalde hortako fokak eta ikusiz, edo, beste gertara berezi bat, edo zerbait berezi ikusi nahi duena, hor dago Howard Heston, gaztelua, bere garaian, superaberatxan egin zan, medioetako gizona, ondoren Ciudadano Kane, pelikula egin zutena, bere paper hortan oinarrituta, gaztelu bertan berezia, bertan dauko gaulako, bera, bigarren gerrate mundialeko ondoren, beha ibilizan, bidaiatzen, eta souvenir gisa, eraman zituen, piramide zatiak, eraman zituen templu egipziarrak, eraman zituen, hemen Espainiko, eliz osoak, orduan, ikusgarriak gertatzen da, bertako palazio hartan, gaztelu bat, beak, zerotik erekitako gaztelu hartan, nola ere ikizuen, munduko pieza berezienekin osatutako nasketa oso kuriosua, ez da? Baten sarreran dauzkazulako esfinge egipziarrak, baina gero bagoan sartzara eta gela batean daukazu 13. mendeko gaztelu baten portikoa, eta bar, ez da? Garei hortako superluxuzko gaztelu hori. Eta, poliki, Santa Cruz eta kostaldeko, lehen aipatu ditugun, surf, hiri horiek ezagututa gero, iritsiko gineke berriro ere, Los Angelesea, eta, espero sekulako esperientzia bizitzita gero, eta berriro ere, bueltatzeko goarekin, nolabait agurtzea, bidai netzako berezi hau. Netzako oso berezia da. Bueno, eso gian xoxa batzuko aurreztu eta poliki, eta udarari begira, planazo. Nik gauza bakarra esango dut. Nik pentsatzen nun, ni egon naiz, bidei hau egin dut, aipatu ezuna, eta nik pentsatzen nun Kaliforniara joango nitzela, eta ondartzetaz maite minduko nitzela, eta, ez, gehien gustatu zitzaidana, mendia izan zen, eta Yosemite izan zen gehien gustatu zitzaidana, eta oso leku berezia da.
Bai, nahi aztu zairen aipatzea, kotxezko horretan, aipatuko du, ez da, biziketakoa noski, moldatu daiteke, antxe edo bestean, kanpinen da jarriz eta lo eginez, kotxezko hortarako, arazorik ez dezala eduki, bai batean da bai bestean, inungo arazorik gabe loal izango du, ez da, hortxe, errepidan dauden, hoteltxo horietan, ez da, motel horietan, eta nahiko merke, ez da, horretikan kontuak aterata, autokarabana, kotxe motel, berez merkego ateratzen da kotxe motel aukera hori, bai? Baina, horia, norberen aukeran arabera. Angel Cuerdo, bidaiatu dugu zurekin goxo batera eta bestera, eta agurtu hartzaitu, arratsaleko 5-10 gutxiago diren honetan, baina, mediken hilabete txora edo. Gurean izango zen. Gustora, berriro ere, nire beste bidai kutxun bat aipatzea, eta zergatik, ez da, batean batentzako, ostiral atxalde hontan aizu, ametxerako aukera bat sortzea. Gainera, eguraldia ez da gola plana ondietarako, baina etxean bidai bat proposatu zure buruari eta hori prestatzea, hori ere planika eragarri polita da, esatea, venga, larun bat atxalde hau, eta gaia pixka dena garbi dagoenean, venga, guazen afaltzea. Eta Google Mapsek, aukera ematen dizu, adibidez, gustatuko lehitzaieke, New Orleans jutea, eta baina ezin dut jun, ez orain, edo, ostirala dalako, eta asteburuan ez zitelako denbora ematen, baina Street View dauka, orduan, zuk, panpin hori jartzen balin badezu, New Orleansen edo zein kalen, eta gero ematen duzu, aurrera eta atzera, paseatu egiten duzu iritik, eta aizuk bidaiatzeko modua da. Bueno, abia puntu bat. Utziko dugu eta amesteko aukera, eta zergatik ganez, aipatu dugu, ezta? Agian urrengo udaran, bai? Bagoaz Kaliforniara. Angel Cuerdo, mi esker. Mi esker zuei, ondo izan. Jokin agortuko dugu, Jokin Uriarte zeinketaldeko abeslari, letragile eta gitarra jotzailea. Kanta hori konfinamentu aurretik idatzita egondako kanta bat da, ez? Egiten dago referentzia purbet gu talde moduen bizi izan dugu zen azken bi urteak edo gutxi gora beraz. Zailtasun askogaz, kontzertu gutxi emonda, norabide argi barik, ez? 5 urteren epean, naiz eta intentzinoa hain luzea ez izatea paroi hau, ez eskaleratu barik, 5 urte pasa dire eta gu gazte sentitzen gara gain dibe bai. Estudioa begiratzeko asmoagaz ja hasiak ginen, lan luze bat kaleratzeko asmoarekin, 10-12 kantuko lan bat. Eta gero justo, momentu horretan geundela, gertu zen itxialdia, pandemia eta guzti hau, eta egon gara urte bete geldi. Gainera, urte honen hasieran lortu izan dugu barriro 3 batzea,
eta Lemoako gaztetxeari esker, bueno, guk Igorreko udal lokal batzutan ensaiatzen genduen, eta momentu honetan usteot oraindik ere itxita dauzela. Orain ulertzen dut, kantu batek The End of the Fucking World izena edukitzea ere ez da, kantuak, benetan letra pesimista du, ez? Bai. Eta hor esaten duzu, gainera bizirik sentitzeko arrazoi baten bila, klaro, taldeaz hariko zarete hor noski. Bai, bueno, taldeaz batez ere, baina esan behar dute, referentziazko, letra horren referentzia ikusentzunezko bat dela. Ados. Muinean dauen ideia, telesail bat da, The End of the Fucking World izen berdina dekon telesail bat dau. 20 minutuko kapitulak dire, oso laburrak dire, eta olako itxialdian, olako telesail maratoi bateko arratsalde baten edo ikustekoa, eta horren ondorioz. Inguratzen gaituen nebulosa zikinak. Antiheroiak izena du kantuak, antiheroiak izena du diskoak, galdera egin beharrekoa. Zen litzateke antieroi perfektu bat zuretzat? Zelako galdera Iker. Ez dakit, kanta horretan zinemari referentzia asko egiten dut, eta adibidez, ez dakit, Taxi Driverreko Travis izango zen antieroi perfektu bat, niretzat. Heroi perfektu horren idea zapurro eta ustea, ez? Eta antieroian figura hori aurrera kartzea, eta azkenean dano garela apur bat antieroiak, ez? Gure bizitzatan. Eta azkenean ikusleak edo entzuleak gehiago empatizatzen dauela antieroi batekin, heroi batekin baino. Kopia batzu dira saldu gendu zen, eta eskuragarri egongo dire hurrengo kontzertuetan. Eta, tal bada, Durangoko azokan egoterik izan ezkero, handik. Musikaria, astelenetik ostiralera, goizeko 10:00 12:00. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, Bigarren kafea. Ez da erraza, lerro batzuetan hurrengo gonbidatu aurkeztea. Ez da erraza, hitz egokiak aukeratzea, bereak ainasegarriak direnean. Baina saiatuko naiz. Bai, Enea diskiden laguntza batez konponduko naiz. You are so beautiful. Fito Rodriguez euskal idazlearen egunek 24 ordu baino gehiago dituzte. Hilabeteek 30 egunetik gora eta urteek 365 egun baino gehiago. Bestela ezin azaldu daiteke egiten duen guztia. Fito Rodriguez euskal idazle eta unibertsitateko irakaslea eta ikerlaria da. Azken 35 urteotan Euskal Herriko Unibertsitateko irakasle eta ikertzaile gisa jardun du filosofia eta hezkuntza zientzien fakultatean, graduetan naiz masterretan. Euskal idazleen elkarteko lehendakaria izan da, baita Euskal Pen Klubeko zuzendaritzakoa, Eusko ikaskuntzako eta bertsozalen elkarteko bazkidea, Bergarako idazleen eskolan ere irakasle aritu da, eta bar, eta bar, eta bar. Bururatzen zaizkizuen testu mota guztiak landu ditu. Kazetaritza artikuluak, ikerketa akademikoa, divulgazio kulturala, fikzioa, itzulpenak, eta noski, berak idatzitako lanak ere itzuli dituzte. Pentsa zein interesgarriak diren bere hitzak, brailera eta dolomitetako ladinora ere itzuli dituztela. Baina sariak ez ditut aipatuko, bestela puztu egingo da. Fito Rodriguezek hezkuntzaz, literaturaz edota kulturaz idazten du. Eta filosofiaz, asko filosofiaz.
Baina aipatu dut ene adiskiden laguntza batez konponduko nintzela, eta hitz batzuk lapurtu dizkiet ingurukoei. Eta filosofiaren uretan, oin puntarik ere busti ez duen irakurle honi jakingarri egin zaizkio bertan irakurritakoak pentsarazle. Ari Galarraga Cassandra Leioan liburuari egindako kritikaren zati bat da entzun duzuena. Ni behintzat erdi engainatuta heldu naiz azken horri aldera. Ez diot beldurrik filosofatzeari, ez da berba grekoei ere, baina hainbeste gozatzea susmagarria da. Edo lorpen bat gogoetari ies egiten zaion sasoi hauetan. Eta hori idatzi zuen gure lagun Igor Estankonak duela 20 urte. Fito Rodriguezen Magritek ez omen zuen pipatzen irakurri zuenean. Hainbeste gozatzea susmagarria da bai, baina ziur nago guk gaurkoan lortuko dugula. Eta gonbidatuak guk berarekin bezain beste disfrutatzea espero dugu. Ongi etorri bigarren kafera, Fito Rodriguez. Eskerrik asko. Eta konpainia honean noski zuekin eta Joeko Kerren laguntzarekin. Bide batez Igor Estankonak goraintzia bidalizki gozuretzat. Ondo da. Tell me what your heart wants. Such a simple thing. Kafea goxo aldago? Beharra. Bastakit main nondik abiatuko garen, ze heldulekuak agerian geratu da anitzak direla. Kronologikoki egian ez, urrengo asten hitzaldi musikatu berezi bat, solasaldi berezi bat daukagu, birak antolatuta, Carmen Holandarekin batera, Jose Azurmendi eta Gabriel Aresti, parez pare edo frentez frente, ez? Bai, honek badu ere bere jatorria edo bere genealogia, nola baita izan da. 2019 egin zan Santelmon, Donostin, baina Jose Azurmendi katedrak antolatuta, Jose Azurmendiri buruzko lehenengo kongresoa. Eta orduan, ni bili nintzen prestatzen bere hasierako edo lehenengo garaiko entzego gintzari buruzko zerbait. Bide batez, esan dezagun, garai hartan argitatutako gauza batzuk ez zeuden bere izenez argitaratuta. Ez izenez baizik. Izan ere, berak argitaratutako gauza batzuk ere debekatuta izan ziren, zensuratuta, alegia. Eta gero beranduago argitaratzerik izan zuen, eta hola ez. Orduan hortarako sartu nintzen besteak beste, Jose Azurmendi eta Gabriel Arestiren gutuneria aztertzen. Gutuneria hura ere, berandu azaldu zen euskeraz eta plazaratu zen 80. hamarkadaren bukaeran, gehien batean Susak egindako ahalegin esker eta Carmelo Landak egin zuen ikerketa lana eta apaiatzeko, hobe esateko, egin behar ziren guztiak, ez. Orduan, hasi nintzenean Jose Azurmendi aztertzen konturatu nintzen, bere garaiko lehenengo poesiak, ez zirela behar bezala ezagunak izaten. Berak publikatu zuenean 70-aren hitz berdeak, hor zegoen poema luze bat, manifestu atzeratua, izenekoa, zensuratua izan zana, eta gero askozaz ere beranduago argitaratu zana. Antzekoa gertatu zitzaion Gabriel Arestiri bere zuzenbide debekatuarekin, ez? Arke egin zuen beste poema luze bat, bidalizun zarautza, hor Lizardi zarira. Lizardi zaria hori seri eman zioten, oso gaizki hartu zuen Arestik, epaimaian erabaki hura, eta orduan erabakizun gehiago ez idaztea, eta idatzi zion Joseri, ez? Eta esplikatu zion dena. Orduan, bion artean sortu zen harreman bat, nik deitzen dudana paraleloa. Alegia, biak juntziren bere bidetik, oso bata besteen ondoan, baina kontrako norantzan,
Hasiera batean Jose Azurmendi oso marxista eta iraultzailea zen bitarten, Aresti oso iaia sabinianoa zen, oso aberri izale. Eta bukaeran Aresti hiltzea zijoana oso marxista bihurtu zen, porrokatua erabat, eta Azurmendi berriz, oraindik gurekin dago, baina gero eta nolabait nazionalago bihurtu zaigu. Orduan, bion artean harremana izan zen oso gertukoa, eta orduan nik handikan kongreso hartan aurkeztu nun ponentziaz aparte, sortu nun testu bat. Eta testua zen bioi, alegia, Joseri eta Gabriel Arestiri, ez? Jose Azurmendiri eta Gabriel Arestiri. Baina, bueno, buruan nuen, nire, nola esango nuke, nire formazioaren akatzak edo, bioi, banun grekeraz, bioi paraletotan, Plutarkok egin zuen bizitza paraleloak, ez? Nik pizatzen nun, behiak zirela, paralelotan ibiltzen ziren bizitzak, ez? Eta bioi ere bizitza da, grekeraz, bio. Orduan, hor ikusten nunik bioi horretan gure bizitza, gure kultura biziaren aldarrikapena. Eta aldarrikapen hori suertatu zen maiatzaren 78 aipatzen den hortan, 78an, 78koa da manifestu atzeratua, eta 78koa da euskera batua, eta 78koa da hauen inguruko planteamendu guztiak hor batu ziren gero Txillardegi, Pierre Lartzabal, Jean-Louis Daban, beste asko, nolabait gure kultura, gure bizitza kulturala bizi berritzeko, ez? Orduan, horrek eskatzen zuen ez bakarrikan hurbilketa nolabait ikerketaren ikuspuntutik, karo, mende erdi pasa baita, baizekan eta aldarrikapen bat ere, suposatzen zula horrek, ez? Eta aldarrikapena da, bestelako hizkuntza bat. Hauek inauguratu zuten hizkuntza literario berri bat, ez? Orduan nik idatzi nun, literatura insumisua deitutako liburuen hasieran, bioi liburuari, hitz modestu atzeratua. Hitz modestu atzeratua. Azpian zegoen manifestu atzeratua. Eta orduan, horrekin egin nun liburu bat. Liburuak kaleratzea zijoanean editoreak esan zidan. Oso ondo, zuk ulertzen dituzu gauza horiek guztiak. Baina jende gehienak ez daki manifestu atzeratua ere zer den. Orduan, zergatik ez dezu egiten antologi bat Jose Azurmendi eta Gabriel Arestiren. Orduan, hola sortu zen bioi lagunarteko antologia. Karo, egiteko nik Jose Azurmendien partea egin nun, eta noski hor sartu nun manifestu atzeratua, pentsatzen nun jendeak ezagutzen zula, baina gero konturatu nintzen ezetz. Eta egin nun araketa, egin behar, antologia baten egiten den lana, eta gero Carmelorekin hitz egin nun, eta Carmelok noski Gabriel Arestik ezagutzen duen primeran ezagutzen baitu, esan zidan baietz, eta bion artean egin genuen bioi lagunarteko antologia. Orduan, hasiera batean genetikoki nolabait esan da, lehenengoa izan zen bioi nire liburua Azurmendita zala, baina azkenean Azurmendita Arestien arteko harremanaz, eta handikan sortutako nire testoekin egindako liburua. Eta gero sortu zen bioi lagunarteko antologia. Zeinak dituen alde batetikan bakoitzaren sarrera eta hautaketa, eta gero hoiekin osatutako testu berri bat, bioi lagunarteko antologia. Zuk uste guzu askotan lan handia dagoela gerturatzeko filosofia, ez dakit irakurle arruntei?
Bai, bueno, baina adibidez Jose Azurmendien kasuan ikusten da bere lehenengo lanak poetikoak izan zirela eta gero entzegugintza bihurtu zirela gehien batean, ez? Entzegu gintza eta ere gutxigo saiakera literarioa ez dira filosofia. Baina, bueno, bere Azurmendien lehenengo lanen artean daukagu Kolakowskiri buruzko antologia bat eta 72 edola argitaratuta. Oain aipatzen baldin bada Kolakowski filosofo poloniarra, inor gutxik ezagutzen du, baina garai hartan oso importante izan zen, oso kritikoa izan zelako stalinismoarekin, marxismo klasikoarekin, autoritarismoarekin, totalitarismoarekin, baina oso poloniarra zen. Orduan, bere aberria zuen muñetan eta kulturan eta hola. Baina, bueno, hor ikusten dugu, honek idazten zula literatura polonieraz eta berriz entzeguak eta zeak inglesez edo errusieraz edo zeak, ez? Josek ere idatzi du filosofiaz alemanez edo espainolez, baina literatura idatzi du euskeraz beti, ez? Orduan, nola hurbildu filosofiara? Bira, kausa bat kontatuko izut. Ni izan nintzen zehazkan filosofia irakaslea, Kanbo kolegioan. Garai hartan, zehazkan ikasten zituzten gazteek, aurkezteko hango unibertsitatera juteko azterketara, juten ziren banaka, bakoitza bere aldetik eta libre bezala. Orduan, ez joazten beste liseotakoa bezala batera. Orduan, gurea izan zen lehenengo promozioa, lehenengo taldea batera jontzana. Horre hon ziren ikaslea adibidez, Egoitz, Urrutiko Etxea, Simun Fos, gero Josian Zamora idazlea, iparraldean, Agerre Zizelkaria, esaten duten eskultorea, oso talde, Ester Perurena, oso talde polita izan zen, baina ni junintzenean aruntza, oso importantea zen filosofia, puntu asko ematen zuten, eta oso denbora gutxi zuten filosofiarako. Orduan, junintzenean, esan zidaten filosofia eman behar nula frantsesez. Eta esan nuen ezetz, nik filosofia emango nula euskeraz. Eta gero prestatuko genitula testua frantsesez azterketarako eta ezakit zer eta hola. Hasiera batean ez zuten bate garbi, eta hola, egin genuen euskeraz, beraz, gazte horiek hasi ziren pentsatzen beren kulturitatik, eta lortu zuten Frantzia mailan, iaian, nota oberenetarikoak, izan zen harrigarria. Gainera, gero badakizue Frantziak oso kartesiano eta batipat oso zentralista dela, orduan azaltzen dira zerrenda guztiak, onartutako zerrenda guztiak puntuz puntu eta goitibera eta bakoitza ze eskolakoa den eta zeakoa eta ez, dardun, jendeak ikusten zuen eskola bat, kolegio bat, Kanbon, barnetegia eta guzti, eta alako notekin, orduan, deiak etorri ziren toki guztietatik. Reunion irlatik, jendeak bilali nahi zitu, hori garantia bada, baina, claro, esatzen, nous avons un petit problème, parce que nous utilisons le basque comme langue véhiculaire pour faire l'enseignement, pour emaner les cours. Pardon, nola? En basque. Hori da. Nik uste filosofia... Grezia zarrean, Grezia zarrean kontatzen da Aristotelengana juntzitza jola alako jakintzaren aldeko edo zale bat eta esan zion, zer jakin behar da filosofia egiteko. Nik nahi dut filosofia ikasi. Eta honek esan zion, berdin da nork ikasten duen filosofia. Ekarri dazu
grekeraz dakien bat. Esklabo izan da ere. Zeren, filosofia da, azkenean, esklaboen jakintza. Alegia, edo nork eskura lezake bere hizkuntzaren jabe izan ezkero. Eta hori da funtsezkoena. Norberaren hizkuntzarekin pentsatu ahal izatea. Hizkuntzak ez du baldintzatzen guztiz pentsakera, noski. Irudiak daude, bizipenak daude, baina hizkuntzak formulatu egiten du eta aukera ematen digu. Eta horregatik filosofia aukera horretan oso gertu dago, adibidez, literaturarekin. Alegia, filosofia guztiak dira azken batean logofilikoak. Zehazkan ematen nuenean filosofia hori, ematen zuen filosofo gehienak mundu osoan frantsesak zirela. Alegia, logofilikoa da, beraiek hartzen zuten aintzakotzat funtzean frantsesak. Alemanian alemanak hartzen dituzte eta alakoak ez. Hola da. Orduan, filosofia, bai, edo nork eskuratu lezake, baina hizkuntza zain dezagun horretako ez. Beno, entzulea gustora hariko da, gu gauden bezalaxe, hemen txunditzetik gertu, baina gai gehiagora aipatu behar ditugu urrengo minutuetan, eta bada ezpada, aurrera pixkanak egiten joan behar dugu, baina gehiago jakin nahi duenak aipatu dugu, datorren astean izango dela, Bira Kulturgunean Bilbon, Jose Azurmendi eta Gabriel Aresti parez pare, Fito Rodríguez gure gonbidatuak eta Carmelo Landak izango duten tertulia musikatua. Lagun arteko hitz, gutun, poema, doinu, eta eztabaidak, jenda aurrera, arratsaleko 7:00 Ronda kalean dago Bira Kulturgunea, uste dut Bilbotik entzuten gaituzuenok ondo aski kukatuta duzuela Bira Kulturgunea, baina norbaiteke zalantzari balin badoka, antxe Ronda kalean leku, ez da euskal kulturaren ateneo txiki bat badago, eta arratsaleko 7:00 baino lehentxeago joan, eta bertan gara gartotxo bat hartuta, giro ezin joan helduko diozue, Fitok eta Carmelok izango duten solasaldi horri, baina denboraren zaintzaile behar dudalako mai, uste dute baditugula oraindik gauza gehiago lantzeko Fitorekin. Nola eten da ordularia, gaur GMT Greenwich Meridian Time. Bai, pendiente gelditu zen karrerekin Alfonso Sastreri buruz hitzen genuenean, eta horra gertu zen Heptamerona, Heptamerona itzulpena, eta Margarita Nafarroakoak idatzitako ipuin bilduma, 72 okeraz banago, 70... Ipuin, 70 piko ipuin dira. Segun edizioak, hasiera batean bat gutxigo izan zen, hasiera batean etzan azaldu, esan plazaratu bere izenez, beste izen batekin, gero bere izena eta guzti azaldu zen. Eta guztik itzulita? Ez. A ber, sekulako lana da. Baina hor sortu da herri honek dakan giro eta horren ondorioz mirari horietako bat, ez? Hor, konfinamenduan geundela, ni hasi nintzen pentsatzen, aspalditikan buruan banun, Heptameron, euskeratu egin behar genula, Heptamerona. Sartuko naiz gaian. Oroar esaten da literaturan abia puntua daukagula Dekamerona, ez? Dekameron sortzen denean Renazimendun garaian, orduan hor hautzi egiten da Eliza Katolikoarekin, hautzi egiten da Latinarekin, azten da beste modu batez idazten, eta beste gauza batzuei buruz. Adibidez, sexoi buruz, adibidez, potereari buruz, parregarriak sortatzen diren historiak sortatzen dira, eta hori dena bokatziok bilduzun Dekameron horretan, ez? Baina, Dekameron hori gizon batek idatzizun, katoliko jaiotzez eta kultura hortan, beraz, patriarkatu baten barruan. Eta orduan, nolabait erotismo hori edo umore hurbilketa horiek, azkenean dira, hori, gizonezkoen ikuspuntutik, katolizismoen ikuspuntutik, eta orduan gehien batean parre egiten zaio emakumeari eta zeari. Margarita Angulemakoak edo Nafarrokoak, Frantziako Francisco lehenaren arreba zanak, berriz,
egin zuen emakumeen ikuspuntutik, eta gainera bere garaian eta bere tokian erreferentzia etzan guztiz katolikoa. Erreferentzia funtzian zen kalvinista, reformazale, protestantea, beraz. Eta orduan daukagu bere inguruan korta bat, esango duken euskeraz, alegia inguru bat, intelektuales josia oso ikuspegi ezberdinetakoak, eta Tameronak ematen digun literaturaren abiapuntua ez da horren patriarkala, eta ez da horren gizonezkoa, nolabait esan da ez. Orduan, gainera, historia sortatzen da hemen, Pirineotan, Kotereten ingurun, hor halako geratzen dira euriteen ondorioz, geratzen dira zaldun batzuk eta praide batzuk eta emakume batzuk geratzen dira hor erabat isolatuta, eta denbora pasen, hasten dira ipuina kontatzen. Eta hori da oinarria. Orduan, zazpi liburuki dira. Berak, Margaritak 10 egin nahi izan zituen, baina lehenago hiltzan. Orduan, literaturak ematen digun aukera, zazpiak bat ekartzeko gurera, eta zatea, ez, Nafarrako erregina zen. Baina, klaro, asuntua da, orduko frantsesa ez da oraingoa. Oraingo frantsesa hasten da akademiarekin antolatzen Frantziako iraultza eta gero. Alegia, 19. mendean kasik, eta hau da 16. mendean erdila. Orduan, hor nahazten dira angulemakoa, nahazten da pabekoa, nahazten da. Orduan, etzan erreza, eustea horri, eta aztea itzulpen horrekin. Hazen nintzenik, hor konfinamenduan eta konturatu nintzen ezin nula, egin behar zala, baina sekulako lana zala, eta orduan deitu nion beste lagun bati, Xabier Artolari. Bea ere, isa taldekoa, informatika fakultateko irakaslea, itzultzaia ere, bai, adibidez, itzulita du Samina, Margarit Durazena, La Douleur, frantsesez, mina femeninoa da. Eta orduan, berarekin jarri nintzen harreman, eta zango, hasiko gara lehenengo liburuarekin. Eta lehenengo liburua egin izan dugu. Orduan, gero esan genuen, ja badaukago lehenengo liburua. Orduan, ja puntua hor dago, zer egin behar dugu hemendikan aurrera juteko. Orduan, hase ginen harremanetan aiziekin, eta hor dintzen genuen, oain eizieko zuzentzaile eta interpretari eta itzultzaien elkarteko burua da Itziardi Deutzurrun, Naparrak. Eta berak ulertu zuen bere ala. Orduan, eraman zuen eiziera, ikusi zuen abertzea aukera zuen beste itzultzaile batzuk hor sartzeko, sortu zen crowdfunding bat, eta lortu genituen 4.000 euro eta piko. Horren inguruan, jende gehiago hasi izan biltzen, tipate Inés Castilla eta Josu Jimenez Naparrak, horiek dira Naparrako Ateneokoak, eta gero etorri ziren argitaletxe ezberdinetakoak, eta beriziki Pamielakoak. Eta, asuntoa nola dagoen egun. Lehenengo liburukia, itzulita dago eta deskargatu daiteke doainik, jadanik, buktegin. Argitaratuta dago eta ja egin dugu irakurketa publiko bat Kondestable jauregian Iruñan. Hasi ginen goizeko 10 eta bokatu genuen arratsaldeko 8. 50 persona elkartu ginen, oso ondo atera zan eta oso interesante izan zan dena. Eta handikan geratu da ja talde bat segitzeko gainerako ipuin guztiak itzultzeko. Orduan, mendikan nik uste urtebete barru edola Tamerona izango dugula euskeraz paperean modu normalizatuan segurezki Pamielak argitaratuta. Gero baita ere izango dugu buktegin deskargatzeko doainik, eta hemendik eta 7 urte
hoiek bukatzen diren bitarten, urtero egingo da irakurketa publiko bat, buktegik antolatuta, liburu bakoitzarekin, eta orduan ja badaukagu festa beste dozena erdi bat urterako. Lehena indegu, lehenengo tomoa ina dago, plazaratuta dago, eta lana bideratuta. Orduan, mirari bada, baina Nafarroan eta Nafarro nola esango nukenik, intelektual, renazentista, burutik ere kendu diguten erreferentzia hori, ari gera berreskuratzen gure gaurko kulturarako. Esteka jarri dugu hemen, buktegiko esteka, da denok sartu zaitezen, ze hor dago eskuragarri. Sartu eta nengo gozo jana Maritorena topatu dut. Buktegin? Ara? Arratxaldeko 5:23 minutu, gaur saioa luzeago izatea nahiko genukeen, ze segituan amonak ere hortxe zai izango ditugu, Kontxita Beiti eta Mari Miugalde, baina Fito Rodriguezekin oraindik badugu gai, beste gai bat lantzeko. Bai, bueno, badaukagu este problema. Dauzkagu, gai pilo bat dauzkagu, baina aurrera gutzi barko ditugu. Bai, batukitu nahi dute, bai, porque hori gauza guzti horiek gutxi izango banitze edo, geure sortuak Udalbiltzako bekaren ere saritua izan zara eta Zumaian sorkuntza edo... Bai, hori izan novela laburra egiteko, zori txarrez nik uste baino laburrago eskatu didate, baina ja bukatuta dago, eta ikusiko dugu nola plazaratzen den, baina ez naiz ni bakarri, hori dira 16 idazle, eta azkenean Udalbiltzak berak kaleratuko du, orduan Udalbiltzaren esku dago momentu honetan, eta hortan ere, nik uste aurrera pausore badela, bai paperean eta bai sarean deskargatzeko aukera egongo da. Orduan, Zumaiara jun naiz, oso pozik joan naiz, eta landu dudan gaia izan da nire adineko persona bat, beraz, 76 urteko gizon zahar bat, bueltatzen dela bere herrira, aspaldiko partez kanpora joan behar izan zuenak, eta aurkitzen du bere alaba eta bere iloba eta bere orduko lagunak, batzuk kartzelatikan pasatutakoak, besteak ez dakizzer, saiatzen da egokitzen, baina, aurkituko du baita ere pandemia. Eta egoera arraro hitza, egoera hitz hartan, asko hitz egiten da ongi etorri buruz, eta hola ez, baina ez, hau bueltatzen da bere herria bea bakarrik, eta ez du ezer, zardadean dago, eta izena du ostantza. Ostantza, ez dakizuen zer den, Ilunabarra da, denok dakigu Ilunabarra zer den, eta lehorretik itsasoa behiratzen dezunean, Ilunabarra ikusten da, ez? Marinela baldin bazea Ulisesen antzera, mundutikan ibilizeala, bueltatzen zarenean ikusten da ostantza, ez da Ilunabarra. Orduan, ostantza hortan dago gizona ere, bai, alegia, Ilunabarra moduan, ez? Nolabait udazkenean, edo azkenetan, ez? Baina, polita da, udazkena, politak dira, Ilunabarrak edo ostantzak, eta berak ere edertasuna bilatu nahi izango du, bere bizitza hitza, edo hitz hartatik, behar bezala ulertu alizateko, eta hortan lagunduko dio, egingo du harreman berri bat, alegia, bere biloak. Buah. Bai, hori da mai, buah. Uste du datorna astean Bilbora egingo dugula eskursio, Bida ze ondo?
Oino, ni noa, nahi baldin bazute elkarrekin jun. Nik birara itzultzeko Arrazorik ez. beti da planon bat, esan, uste dut, beharko genukena baino gutxiago jaten garela Bizkaitarrez garenok birara, baino zazpiak bat eipatu du leno Fitok eta uste dute heptameronak bat egin barko lukela gehiago hanbiran eta Lutxo eta konpainierekin garagardo gehiago hartu, beraz. Akaso egingo dugu plana, bai? Osando. Ukitzako modu bat. Eta uste dut mai egin behar dugula bigarren kaferako edo... Bai, hirugarren gonbidapena, bai, nire ustez... Edo bigarren kardurako, ez dakit zertarako itzordua. Ez dakit, aizeago ezela, noiz benka etorri behar da Fitoa kontatzeko hainbeste gauzak, ez? Bueno, nik aitzaki emango dizuet nahi badimez, Laster 2022ko urtarriaren 14an Txiardegi hiltzala 10. urteurrena izango da. Horren inguruan zerbait azaltzea interesante litzateke, zen Txiardegi daukagu beste persona bat funtsezkoa izan da gure kulturarako eta era bat baztertuta dagoena, osea, ez euskaltzendian, ez bere herrian, alegia Donostian bertan ez dula behar bezalako rekonozimendurik eta horretaz hitz egiteak balio du, nik ustet. Onartua eta gonbidapena luzatua. Nik egutegian idatzi dut, dagoeneko. Nik, Fitori izan bere goza bat, urteurren horren bueltan, nik datu bat bakarrik emango dizut, eta nahi bezala erabili. Bueno, nahi bezala erabili ez, esango diazu. Txiardegiren akordoia ez dakiz zergatik nire eskutan dagoen duela urte batzuk, eta uste dut erabiltzeko moduko dela. Ara? Urtarriak 14. Ara? Ara? Bueno, ez da afinatu beharko da, aspali ez dut jo, baina... Bai, misterio. Bai. Egiteko modu bat. Ez honen agian, ez ederren agian. Egin barko dugu itzordu hori berriz ere, baina akaso itzordua mikrotik kanpo egin barko dugu datorren astean Bilbora joateko ere. Itarekin, plazarra, Fito, hartu genuen kafea aurrekoa, hartu dugu kafea, eta hartu barko dugu bigarren kafea ere, baina... Kafe kompletoa. Hori da, baina agurtu horretik nik uste du telefonaren bestaldean dagoeneko badagoela. Kontxita Beitia, arratsaldeon. Arratsaldeon. Kontxita Beitia mundu guztia ezagutzen du, eta Fito ere bai, noski. Zeinekin naizea, ez dakit, Fitokin naizea, Bai, Fito naiz, bai. Kaixo, Fito, zemoz, aspaldiko, azkenengo aldiz, Durangoko azokan topatu ginen, begira. Entzuten aitu naiz entzuten zure saioa, eta gogoratzen nintzen, azkenengo aldiz han topatu ginela. Zutxapasekin zindua zen. Beste liburu bat dator bide beretik. Duela, liburu hori atea genuen duela 3 urte. Eskola publikoa ez da Euskal Herriak behar duen eskola publikoa. Oso gaurkotuta da hori, Hori da. Eta orduan, gogoratzen naiz hortan aurkezpenean eta hola oso polemiko izan zala, pizkat provokatzaia izan tituloa ere. Bai, ez da. Eta orduan, izan genuen noski tirabirak, ikamikak, esplikatzeko, bat eta bestia. Baina, ematen du 3 urte eta gero, gauzak aldatu direla, edo guk aldarrikatzen genuen aldaketa hori badatorrela. Bai.
Kontxita, uste dut datozen astetan hezkuntza gaiari heltzen diogun bezalaxe Fitori ere gonbidatu barko diogola, zuk eta Marimik dituzuen eztabaida etxo horietara. Baina, batek eta bestiak agurtuta eta Fito gurean geratuko landik tartetxo batean, Marimi, Kontxita barkatu, emaidazu segundu bat, Marimi dei honetan batzeko behar dudalako teknologiarekin zerbait egin. Oso ederki. Ertzetatik erdira, atzetik aurre. Eta Marimi datorren bitartean, Goiuri Zeizarandia badoa, eta badoa urrutira. Urrutira noa. Ondo pasatzera, eta lana egitera. Lana egitera? Gauzat esan behar dut zure ahotsaren oberako. Zer? Kontuz ipurdu iztan igarotzen diren gauekin. Bidaia nahi izan! Banoa! Eskuminak txoferrari eta Madrid ere bai. Vale. Aio Goiuri! Astelen arte! Astelen arte! Kontxita, ez dakit non da bilen Marimi, baina uste dut gaur bakarrik utzi zaituela. Esan dit, igual justu xamar iritsiko zela, baino... Bueno, barkatu, bai, esan Kontxita. Bai, niri ez dira deitu eta ez detitz egin berarekin. Nik bai, baina esan dit, bazaukela bilera bat eta kaso ezartxo baita atzeratuko zela eta badirudi. Ni ere kanpoan ibili naiz, kanpo santura jo naiz, Iria Zabalera, beraz, gaur denok gabiltzalde batetik bestera. Bueno. Non bai. Ondo da, edozein kasutan, Kontxita, bueno, aipatu nahi zenituzten biok eta momentuz bazurekin aztertuko ditugu, Fito Rodriguezek ere zerbait esan nahi badu guztionen inguruan, esku altxe ikastolan bezala, eta mikroa irikiko diogu, baina Kontxita, bueno, izan da azken egunetan, nahikoa buelta Arnaldotik eta Arkaitz Rodriguezek irakurritako edo adirazitako adirazpen horrekin, horren inguruan izan diren erreakzioekin, bueno, labur bada ere entzulea testu inguruan jartzeagatik Arkaitz Rodriguezen hitzetatik hartu dugu kortetxo bat eta hori entzungo dugu gaian murgildu horretik. Etaren indarkeriak eragindako biktimen aipamen berezia egin nahi dugu. Gure atxekabea eta mina adierazi nahi diegu jasan duten sufrimenduagatik. Gure egiten dugu haien mina. Eta sentimendu zintzo horretatik baieztatzen dugu ura etzela inoiz gertatu behar. Inork ezin du gogoko ukan ura guztia gertatu izana. Ez da denboran hainbeste luzatu izana ere. Aietera, lehenago iristea lortu behar genuen. Bueno, Kontxita, zuzenean. Konta iguzu batetik zuk nola jaso zenituen hitz hauek, eta baita hitz hauek sortu dituzten, erantzunetatik bat eman nabarmendu nahi baduzu ere, horri helduko diogu. Bueno, nik uste dena esana daukela, Nik uste dut hor, jarri bezuten zati hortan, dana esana dago. Eskatzen zuten guztia esana dago. Zer da, kondenazioa, kondenatu itxa ez dula esaten. Eta zer, ez ditu esaten ez dela gertatu behar izan sekulan, ez edo esaten oso gaizki gontzala dena. Orduan zer gehiago behar da? Zer demontre gehiago behar da?
Eta nik ez dakit, lehenengo sorpresa izan zen, lehendakari ikusi nunean horren asarre bezala, ez? Nire sensazioa zen asarre zegoela. Eta zergatik zegoen asarre. Hitz horiek ez zikolako gustatu. Ez dut ulertzen. Denbora gehiagit erdatu dutela, beraiek esaten dute, askozen dago egin bat zirela gauza horiek. Baina, gauza horiek ez dira etorri bat-batean, ez dira etorri nire iritziz adibidez entzuten dedanen eta da inoi mazkeeta, eta besterik ez, eta bueno, eta da ondorio bat, Hemen, badirudi frankismoa ez gendula ja inork bizi izan, eta batzu gelditzen gera bizi izan genunok frankismoa, eta nundi sortu zen, eta zeren ondorioz eta zertan zatan bere historia. Bueno, eta kontutan uki behar dugu, gainera, bere beste gobernuak etorri ziranean, hildo beretik juntzidala. Eta gero, pensatu behar dugu, batzuk terroristak zirela, eta beste batzuk legalak, egiten zuten guztia, estakeri guztiak, eta gal, eta dena legala zanun bai, ez? Hala dirudi. Eta indar poliziar guztiak, beraien mende zeuden, eta beraiek agintzen zituzten hilketa eta min guztia, izugarrizko mina izan zen. Batzuk esango dute ondo mereziak izan zutela, beste batzuk bat ere zer egin gabe, sekulako tortura jaso zituzten. Eta bueno, gauza asko daude hor aztertzeko, bestaldetik ere. Ni oso ados nago, ezin zitekela eta ezin gendula ia jarraitu, eta lehenago ere bukatu behar zala, eta segurazko ezala hasi behar ere, eta ni hortan ados nago. Baina, bueno, gauzak kontestuan jarri beharko dugu. Eta kontestua da, 1929 aurrera etorri zena. Ez esateko 1936. Orduan, denak zauden gerra momentu batean, baina gero zauden irabazle batzuk. Eta irabazle horiek eraman ginduen lekura. Hori da nire iritzia. Horregon dira, Kontxita, bueno, hainbat erreakzio eta badakit batek sumindu zaituela, bereziki edo bueno, behintzat sumindu zaituenen artean koka dezakegula, eta da Iñigo Urkullu lehendakariaren adierazpen honen osteko erreakzioa, ez? Ez dakit, eskerrak gero konpontzeko esan zula, bueno, beste ia Madriden eta hasi ziren esaten, Madriden eta emango batzuk ere bai, hasi ziren esaten, burla bat izan dala eta ez dakitzen gauza. Eta behintzat alderdi erotatik Urkulluk eman zion bere lehenengo azarrealdi horri eman zion buelta esanez hori ez dula berak ikusten. Burla ez serio egin zutela eta zior dagoela serioski jokatu dutela. Baina hori besteik esan falta, noski, ez? Baina berak zergatik hartu zuen horrela, nik ez dut ulertzen. Eta segitzen dut ulertu gabe. Eta norbaitek ulertzen balin badu zergatik jarri izan horrela Urkullu, esplikatu dezaidala. Fito Rodríguezek esku altxadu ez dakite hortarako edo beste nabarburaren bat egiteko, Kontxita. Zure baimenarekin, Kontxita. Bira, ni harritzen nau urteak eta urteak ibili dala, gatazkarik ote dagoen ere zalantzan jartzen, are gehiago, ukatzen. Osea, hemen ez dago gatazkarik, baina hauek Arnaldok eta Arkaitzek emandako aurretik atea zan Rafael Bera zanez gerra batean gerra guztiak erabili behar direla, gerra zikina ere bai.
eta gauza bera esan zuen Ramon Jauregik. Orduan, ez zegoen gatazkarik, baina nolabait gerra egon da, eta are gehiago, entzun ondoren Arnaldok eta Arkaitzek esandakoa, Justizia Ministro Espainiarrak, Marlaskak esan zuen, beraiek irabazi dutela. Ez baldin badago gerrarik, ez dakiz zer irabazi duten. Eta gero esaten dute, berandu etorri dala, duela 10 urte pasa zen ura aietekoa berantiarra zala. Baina beste inun ez da ikusten hemen bezala inolako jarraipenik ez dagola, halako disidentziarik ez dela sortu. Ni bizi naiz Irlandan, Belfast ezagutzen dut, eta hor gertatu zenean ostiraleko hitzarmena, disidentzia desente egon zan errepublikanoen artean, eta segitu zuten borroka armatorekin. Hemen baloratu inberra dagona hori da, ez dala disidentziarik egon, eta aurretikan eginda egon zitekeela. Eta ordun zergatik azerre egon eta jarrera tonto horiek, esan edetan tonto diot, esatea ez dagoela gatazkarik, ez dagoela ezigitasonirik, ez da gertatu behar, jarrera tontoak dira neratzat, baina bakizu, herri batzutan tontoena lehendakari. Bai. Kontxita, Fitok esan duenaren arira, badira aste honetan gertatu diren bi unez, bata Ramon Jauregi berak Ramon Jauregi bera izan du protagonista? Ni Ramon Jauregikin gelditu nintzen esan non, nik ez da, nik ezagutzen nuen azkenen urteetako Ramon Jauregi. Hau zer nondik ateratzen nahi da holako gauzak esaten. Osea, ze era gogorrean, ze era uler ezinean, mekatxiz konpontzen ari zidan, eta denon nahi dugu zerbait konpondu. Ja badagara, baina alde guztietatik konpondu beharko ditugu gauzak. Eta orduan, hemengoak ateratzen dira zerbait esaten, eta ura ere gaizki dago. Ez balin bazuten esaten, gaizki dago. Erdizka esaten balin badute, gaizki dago. Eta oso obra juten balin badira hitz egitea eta kontatzea, hori ere gaizki dago. Bueno, esango digute zer dan egin behar deguna, edo ikusiko dugu, zer dan bereiek eskaintzen digutena. Ustedet asko eskaini behar digutela gainea, eta asko aldatu beharko dutela bere ideia. Hau ez da nik esan deana. Badirudi Frankoen eraginak ez duela jarraitu gero, ez, Frankoen eraginez da gau, eta bukatu gabe dago bide hori. Geni, eta hori ez da aipatu, inork ez du aipatu, inork ez teleberri guztietan eta Madriko irratietan eta entzun izan dut, eta gainera interes hondekin aste honetan esaten zituzten gauza guztiak. Eta inorri ez diot loturarik hartzen, eta inorri ez diot nolabaiteko zerbaiten ondorioa izango zala hemen sortu zanean, ez? Eta ondorio bada, ez da hemen sortu duzan horrela alako batean, eta hemen ondo ginen, deno gendun, askatasun guztia da genuen gazta guztiak egiteko, eta alako batean, ze istiluk eta ze gauzak, eta bueno, eta osea esmaten dietan esaten dietenean ez lukela gertatu behar izan, inoiz gertatu zona. Bueno, beste aldetik erantzun bat izan zan, nik behintzatala ikusten dut, argi eta garbi ikusten dut. Eta pensatzen dut hori idala gainea gure historia. Egitazko historia hori da. Ezin daiteke historia moztu bakoitzak nahi duen garaian, eta hor urte batzuk utzi, 40-tik 60 urte bitarte esan ez gertatu hemen. Ez? Eta gero 60-tik aurrera, Jesus, zenba gauza. Eta zer iztoa gehan, ez? Ja, nahikoa da, Egon da beste momentu bat, aste honetan uste dut nabarmentzekoa, momentu asko izan dira, Kontxita, baina bat bereziki Gogora Institutuaren egitaldi batean, aste azkenean,
Inigo Urkullu lehendakariak egin zuen, bere erreferentzia eta hitz egin zuen, etaren biktimen inguruan, eta haren ostean Maria Jauregi izan zen bertan, eta honek gogorarazi behar izan zion lehendakariari, badaudela, bestelako biktima batzuk ere, estatuaren segurtasun indarrek giza eskubideak bortxatu dituztela, eta uste dut honek ere kokatzen gaituela, ez pixkate errelatuaren eta norberaren posizioaren inguruko eztabaida honetan, eta zoru etikoaren dagokion honetan, ez da Fito, zerbait irakurri nahi ote duzun edo aipatu nahi duzun. Biran eta Bilbon irakurreko dugu manifesto atzeratua, ez? Manifesto atzeratuaren hasiera, Jose Azurmendik idatzitakoa 78an, ona dio. Panfleto bat idatzi nizun, kondenatu nahi banauzu, injustiziarik kometa ez dezazun. Gure herriak ez dauka kondairirik, pobrea da, ez dauka pirata koskor bat, langile sufritu aizuk. Mugaz zentzugabe asko, mila zorigaizto besterik, ez da gutxi. Euri gortina batek izten du gure kalendarioa. Ez bilatu kondaira unibertsalen liburua ondietan gure imperiorik. Baina libre izatea gauza ikaragarri zaila da. Marx bat edo 1789 bat izan ez duen herri zori gaiztokoarentzat. Zerekin pagatu behar du? Ikaragarri zaila da. Ze guk ez daukagu pirata pare bat, langile on batzuk, muga txar gehiago eta olako zerbait besterik, kalderi jautza. Baina libre izan nahi dugu, ze kulpa dakat Eta txeke zuri faltzo baten antzean, Gernikako arbola bat asmatu diguten arren, libre nahia bekatu balitz bezala, aitzakiaren bat beharko bagenu bezala, guk guzti simple libre izan nahi dugu, besterik ez. Nik eituko nuke gaur ibili naiz liburu horren arira, eta orain txarri nintzen poema jarraitzen, poema txar batean deklaratu behar diot, gure gauari ezetz, goizaren kontra, Gernikako arbolaren kontra eta herriaren alde. Deklaratu behar diot kaleari, gure jauntxoak ez direla sekula, gure herria izan da izango. Soiltzen zen, talurra maikoz, busti ondoren, begiazpia loitzen zen, bizara joba. Beno, Kontxita, zoru etikoen edo zoru etiko anitz eta beti interpretagarria den eta norberak nahi duen modura ulertu, tolestu eta manipulatzen duen kontzeptu horren kontzeptu hortatik arago. Egin barko dugu, aipamen txiki bat azken minutu hauetan, naiz.eusek duela ordu gutxi, duela 2 egun izango dira, estreinatu duen dokumental horren inguruan, David Pla, Oslo 2021, badakit ikusi duzula eta badakit gainera gertu bizi izan duzula. Ze sentitu duzu edo, ze esan dizu dokumental honek, Kontxita? Bueno, dokumental honek, lehenengo goza, orokorrean asko gustatu zait. Baina gero, etortzen dira, hausnartzeko momentuak, ez? Beraiek Oslora jundira. Eta han egin diote elkarrizketa. Hori, nik uste de figuratiboki eta polita dala, ez? Lehen ere Oslon egon ziralako, eta 16 hilabete pasa zituzten Oslon. Sekulako diplomatikoak izango balira bestela tratatuak, hori gerrazia egiten dit esaten dunean, ez da? Eta poliziak egunero bera zaintzen, baina onerako, ez? Eta 16 hilabete horietan zer egingo zuten, osea, zer pausok emango zituzten eta zeinekin. Nik uste dut hor badago da gure historiaren misterio handi bat. Eta gero horren ondorioz gertatu zan, edo pensatu nahi dut, ez dakit nola datorren zigur,
datak eta aieteko hitzarmenura nik ez dakit. Gero mendik ez dakit, denbora gutxira ere, izango dugu segurasko pakearen artisauak egin zutena. Beste ospakizun bat izango dugu. Beste 10 urte, ez? Bai. Eta ura ere izugarria izan zen. Eta hor, behira zenba jende elkartu zen, eta zenba kritika izan zituen horrek ere. Baina hori dena Oslon izan dako garaiarren ondorioa izango da. Gero pensatu behar dugu Oslokoa bukatu ondoren, gero 3 urte pasatituztela espetxean. Bueno, zakit Davide konkretuki, baina ondik iratzi Zorzabal espetxean dago. Eta talde berekoak ziren, edo behintzat talde berekoak zentituzten. Prozesuak izango zituen nik momentu askotan eta egun hauetan batez ere besteetan behar bada ez dioten beste bueltek ematen buruari eta ez naiz konturatzen ze gabeziak ditudan nik horren informazio guztia jakini nahi izan dute izan beti eta ze gauza gutxi dakidan zer egin ze bidea eraman duen prozesu honek. Baina gobernuak bazekien eta ontzat eman zuen etaren ordezkaritza onatzea. Esan behida, nik esango dizuek hau zabat. Elkarrizketak edo konponbide elkarrizketak sortu zanean, ni izan nintzen estatutuak irakurri bat zituztenean, egon nintzen Euskalduna Jauregian, gonbidauta. Gutiko etxea 2019an atxilotu zuten. Eta egun persona edo ginen, besterik ez. Eta sortuko estatutuak irakurri zituzten, beste berreun Euskal Herritarrekin batera, Zorzabal preso, Parisen dago hartzelan, eta ziur asko ondoren Madrilea bidaliko dute. Beira, ni handik atera nintzen jota. Eta horren jotatean nintzen pasan ditula, 4 ordu. Ez bakarrik Euskaldunatik inguruan, ibaiaren herribera hortan ibiltzen, 4 ordu. Ezin irentzi estatuto horietan jartzen zituen gauzak. Pensatuz, momentu hartan, mila espetxeratu hartzen pensatuz. Horietan pensatuz. Eta holako sensazio bat sentitzen ari naiz orain. Ez dakit zer nola zenbat gauza ze jende parte hartu duen, edo parte hartu zuen aietekoa lortzeko ere, gehi, kanpoko politikari horiek, adibidez, ez? Ez dakit, ez dut ulertzen, ni jakin nahi nuke, ni Euskal Herritar bezala eta eskertiarra nolabait, nire herriaren borrokaren alde, aldiz handean moduan borrokatu dut eta borroka kulturala batez ere, nire borroka kulturala izan da, hizkuntza aldetik eta bueno, gure kultura orokorrean, ez, eta gure transmisioak eginez eta gure joerak eta oiedanak erakontutan hartuz. Orain, ez dakituzune izugarria sentitzen dut. Ez dut ulertzen dezer. Nago, erabat galduta bezala. Ez dakit ulertuko diazuten nire egoera hori, edo arraro irituko zitzaizuen. Ez, uler dezaket. Kontxita, ez dakit erabat ulertzen dudan, baina uler dezaket, bai. Ni horrela, sentitzen da, eta ni kontetzen deanen adibidez, sortuko zeboiek irakurtzen zituztenean, arpegiak ikusten ditunean, zeinen aizan irakurtzen adibidez ez, eta gero alako batean ze gauzak esaten zituen, eta zeren nolabaiteko zeren buru, edo ez izango buru, edo eredu, edo izan diren, edo personak izan dira,
Eta horiek irakurtzen ez dakizte zigorrak izango dituztela, hau egiten baldin bazuten, beste egiten baduzten, ezakizuek irakurritan dituzuen sortuko estatutuak, eta ez dakit aldatuko ziren gaina. Behar bada, esaten dut, gauza asko aldatu ingo zituztela. Baina nura esan, aurkezpen ofiziala, eta orduan baizegoela solemnidadea gaina, izugarria. Ez dakizuten zaizki pasanoenik. Ez dakit beste batzuk berdin esan dezaketen. Ez dakit kapaz izan dian hori esateko, ni bai, eta ez hori bakarrik, esatu izan bezala, bakarrik gelditu nintzen Bilbon, bueltaka ize hartzen, eta ella nire onera etortzen otezitzeidan nire neuronak edo nire nahiak, edo nire bihotza, edo nire ez dakit edoteak, ez dakit iazkenean zer. Eta nik entzuten dianen orain adibidez, Madrikoak izan iretia, Pepekoek, eta Errajoek esaten zituen gauzak, adibidez, dakit, no haremos absolutamente nada, no se negocia con terroristas, no se habla con ETA, no se hace no sé qué, no se hace no sé cuántos, dakit. Ni benetan, ez dakit, ematen zian, ikaragarrizko. Eta orain, Davidek hitz egiten dunean, oen Oslon, zeakin, karako zuzendariakin. Iñaki Sotorekin. Iñaki Sotorekin, nik uste dut ikaragarri esaten dula, baina ez dugu garbi jasotzen. Hori da nik sentitzen diana. Porque gauza konkretu bat hartzen balin badezu, esaten dezu, bueno, bai, nola pasatu zuten. Conchita, emaidazu segundo bat, emaidazu segundo bat. Keep calm and bigarren kafea. Agurtu behar izan dut berriz ere saioa gure uinetan, eta streaming bitartez jarraituko dugu, azken minutu honetan Conchita hausnarketa buka dezazun. Barkaidazu, baino seiak hor jomuga genituen. Bai, seiak bira, ja. Bueno, baino gainez, gauza asko ez dauzkete, nik uste nik gehiago jakin nahi. Nik uste zerbait asko hitz egingo zuten, gure gana ez da iritsi, hitz egin zutena, gure gana etorri da aurreko gunekoa, gero naizek aginduen bideo hori ere oso interesgarria iruditzen zait, baina gauza konkreturik ez de jasotzen, eta orduan gauza konkretu bat iruditzen zitzaidan Rodríguezek, batekin eta bestekin aldatzen hasiko naizia. Bueno, Arkaiz Rodríguezek esan zituen gauzak adibidez, nik eta zuk esan dituzunak, ni erabat ados nago eta nik uste oso argi eta garbi esan zitula. Eta oso argi eta garbi esan balin bat zitun, bueno, nik ontzat ematen dut eta oso ondo iruditzen zait. Eta gero, Maria Jauregik esaten dunean, ez ala bakarrik izan alde batekoak eta beste askok ere baziela, ni erabat emozionatu egin nintzen egira. Erabat emozionatu da galditu nintzen, eta arrazoi guzti dauke. Eta nik berdin pensatzen dut, eta kitxo. Nik ezin dezake gehiago esan, ez daki alako gehiago. Bai, ez diezagutela zoru etikorik eskatu, etika zoru hori landatu eta erain nahi ez zutenek, ze, bai, lekzioak emateko, akaso ez dago, hemen inorre prestatu egi eta zilegizkotasun gehiagirekin. Conchita Beitia, agurtu behar dugu garkoa, asteburua bat dator, gozatu zuk ere, eta datorren astean jarraituko dugu zuen jakituria... Marimi ez azaldu. Ez, txartel hori aterako diogu, Conchita. Muixo handi bat. Beste zerbait garrantzitsua izango dut artean, seguro. Bai, bueno, astira arte. Bai, muixo handi bat, Conchita, izan ondo.
Bai, gauza bera. Gero arte, Agur. eta zuri entzule, datorren astelenean, bueltatuko gara, arratsaldeko 4etan hemen izango gara, naiz irratiaren sintonian mai, izan ondo, datorren ostiralera arte? Placer bat, mila esker. Goiuri joan da, bai, ez da inor geratzen hemen. Izan ondo guztiok, aio. Keep calm and bigarren kafea.